Kaixo, bideo honetan, adimen artifizialarekin eduki digitalen pertsonalizazioa 5A jarduera egiten saiatuko naiz. Kasu honetan, eduki digitala sortuta daukagu, aurreko bideoan azaldu dizuet, laneko jazarpenari buruzko aurkezpena egin dugu, eta eduki digital hori personalizatzera gatoz. Irakasle bati adieraziko diot pausoz pauso, zeintzuk diren eduki digitala personalizatzeko nire ustez egin daitekeen planteamendu berri bat. Jakitun zarete, aurrekoan laneko prestakuntzako jarduera horretan, agertu zaigula aurkezpenean jazarpen mota ezberdinak daudela. Eta aurkezpeneko irudi honetan ikusten dezakete, indarkeria fisikoa egon daitekeela, esan zaigu jazarpen fisikoa edo jazarpen sexual. Zer egingo dugu personalizatzeko eta ikasleei erakargarri egiteko jarduera. Joango gara bi albiste topatzera eta bi adibide jarriko dizkiegu. Albiste batean, mobina edo laneko jazarpena jasan duen persona baten testimonioa, eta bestea jazarpen sexuala jaso duen persona baten testimonioa. Bi albiste horiek topatuko ditugu eta ikasleei aukeratzeko esango diegu. Bata edo bestea, beraiei interes gehien sortzen dien hori aukeratzeko. Eta ondoren, bakoitzari ezarri beharreko protokoloa topatzeko eta horrekin infografia egiteko eskatuko diegu. Erabiliko ditugun tresnak dira bilaketarako Perplexity, gero ChatGPT-a erabiliko dugu informazio hori topatzeko protokoloena, eta ondoren Canva osatzeko infografia. Kasu honetan, hizkuntza erabiliko dugu albiste gehiago topatzeagatik, Perplexityn bilaketa zabalagoa egiteko testimonioak topatze aldera gaztelera erabiliko dugu. Horregatik, gero infografia euskera sortuko dugunez, itzultzaile neuronala, hau ere, adimen artifizialean oinarritzen dena, erabiliko genuke. Erregistroari dagokionez, Canvak erregistratzea eskatzen digu derrigorrez. Beste guztiak erregistrorik gabe erabiltzeko gomendatuko diogu irakasleari. Eta egiletzari dagokionez, ez dugu irudirik sartuko, eta aldiz testua baina testua moldatu egingo dugunez, ni neu izango naiz egilea. Orduan, Perplexityn bilaketa egiteko, esango duguna da, eskatuko diogu bilatzeko testimonio de personas que han sufrido bullying en el trabajo. Eta honekin bilatuko dugu persona baten testimonio. Eta gorde egingo dugu ikasleei emateko. Aurrekoan bezala, hemen agertzen da iturria, testu eta iturria, eta horietako bat aukeratuko genuke. Me hacían sentir invisible, cruel, hemen dago Facebookeko zera bat, adibidez, hau aukeratu genezake, eta hemen izango genuke mobilaren albiste bat, Hau, egin beharko gendukena da, pantaila irudi bat atera, honi, edo albistea kopiatu, Bestalde, eta gorde egin beharko genuke, Bestalde, berdina egingo genuke, baina kasu honetan, beste albistea lortzeko, nuevo hilo, eta eskatuko genioke testimonio de personas que han sufrido acoso sexual. Hemen, beste albiste bat eskuratu ikaslei emateko.
bi albiste hauetako bat aukeratzeko eskatuko genieke, bai, hemen adibidez, berriz ere iturrietara joan, eta hemen adibidez, Laura, una historia de acoso sexual. Albiste hartuko genuke, berriz ere pantaila irudia aterata, edo testua kopiatuta. Edo bestela, baita ere, aukeratu ditugun bi albiste horien loturak jarriko genituzke ikaslei emateko. Vale? Moodleen adibidez. Vale, behin albistea ditugula, eta aukeratuko lukete bata edo bestea, eta eskatuko genieke chat GPT erabiliz, eta guk hementxe daukagu chat GPT-a, eskatuko genieke protokoloa zehazteko batean, talde batek zehaztu beharko luke muginaren protokoloa, eta beste taldeak zehaztu beharko luke acoso sexualaren protokoloa. Eta ChatGPT-ari esango dio protokolo mugin procedimiento. Informazio hori emateko. Hemen ikusten duzue, bai, informazioa hasi zaigu ematen, baina oso luzeari da. Bai? Orduan, eskatuko dioguna da sintetizatzeko. Segun nahi duguna da infografia bat eman. Bai? Orduan esango dio, por favor, sintetiza más el procedimiento. Hemen bai, 6 pausotan jarri digu, bai, labur-labur, protokolo. Vale. Kopiatzen dugu, eta lehen esan dugun bezala, nahi dugunez, euskaraz egin eitea ikasleek infografia, egin barko lukete, itzultzaile bat hartu, kasu honetan itzuli erabiliko dugu, pegatu, itzultzeari eman, eta protokolo hori labur-labur itzulita jarri, bai? 6 pausotan. Eta, behin, hau daukagula euskeraz, kanbara joango ginateke, eta kanbako txantilloi bat aukeratu, eta txantilloi berri horretan, egokia den bat ikusi, kasu honetan adibidez, 6 pauso, 7 pauso agertzen zaizkigu, baina 6 pauso aipatu ditugunez, egingo genduna da, txantilloi hau nik sortua da, baina betetzeko esan eta 6 pausotan jarriz. Bai? Berdin jokatuko dugu bi jazarpen motetan. Eskatuko diegu ikasleei, protokoloa egiteko bai jazarpen mota batean, zein bestean. Eta pausoak oso antzekoak edo berdinak izan beharko lukete. Bai? Eta gero ondoren klasean konparatu egingo genituzke. Eta konturatuko ginateke protokoloak jazarpenan inguruan berdina direla batean zein bestean. Eta hau da irakasleari jarduera personalizatzeko proposatzen dioguna. Espero dugu bere gustokoa izatea eta interesgarria izatea eta klasean erabiltzeko modukoa. Eskerrik asko zuen arregatagatik. Beste bat arte, aio.